Euskara ez da bekatu. Tabernan sartu, talenbiziko elea euskara segitea. Euskara ez da bekatu. Ez da Ibarreko xeharrekin bildu talekatzere. Euskara ez da bekatu. Ez da erdaldunen aitzinean euskaraz mintzatzea ere. Euskara ez da bekatu. Ez da ongi edo geizki elekatzea ere. Euskara ez da bekatu. Ez da euskara bizi nahi izatea ere. Ez ardoa, ez eta euskara ez dira bekatu. Urriki gabe eleka egiten. Euskara egin alde elkarlanean aitu, bizi eta euskara sustatu nahi duzuenok, gora zazue basoa eta topa egin. Gora! Indarra, Gintro, Obrodoko, Ezin Barriatu.